Kaixo, ariketa honetan bi pelota dauzkagu. Biak botatzen dira abiadura berdinaz, 50 metro segunduko abiaduraz. Baina, bata bota eta gero, itxoiten dira 3 segundu bigarrena botatzeko. Eta galdetzen digute, ea ze puntutan elkartuko diren, eta ze abiaduraz jongo diren. Dauzkagu, bi hilidura zuzen uniformeki azeleratuak, non bietan azelerazioa gravitatearen azelerazioa den, eta biei aplikadakieke formula hau. I berdin, I0, gehi V0 delta T, gehi bat biren G delta T berbi. Aplikatuko dugu kasu bakoitzean, eta daukagu lehenengo pelotaren kasuan. Bietan, I0 da 0. Bietan abiadura berdina da 50 metro segundu. Lehenengoan, delta T da T kente 0 zeren. Lehenengo pelota bota degunean, klak egin diogu kronometroari. Horregaitik T kente 0. Kasu honetan berriz, hasierako denbora 3 segundu da. Zeren, kronometroak markatzen zuen 3 segundu bigarren pelota bota degunean. Beraz, hori da bere hasierako denbora. T ken 3 segundu. Ken, bat biren 9,8 metro segundu karratuko, bider T ken 3 berbi segundu. Bi pelotak elkartzen baldin badira, esan nahi du leku berean daudela, hau da, I bat berdin I bi. Eta, bi hauek berdintzen baditugu, daukagu olako adierazpen bat, eta hemendik T askatu behar dugu. Eta, T-ren balioa 6,6 segundu da. Kalkulatzeko, pelota bakoitzak momentu horretan zehabiadura daukan, aplikatuko dugu, higedura zuzen uniformeki azeleratuaren abiaduraren formula. Dela, denotak igun bezala, V berdin, V0, gehi, G, azelerazioa, bider, delta T. Eta hau aplikatuko dugu bi pelotei. Lehenengo pelotari, orduan, 50 hasierako abiadura, ken 9,8, bider 6,6 segundu, zeren bera egonda, airean 6,6 segundu, eta bigarren kasuan, bigarren pelotan, berdin egingo genuke, baina bere denbora tartea hasten da 3 segundu pasa direnean eta horregatik 6,6ken 3 segundu. Lehenengo kasuan abiadura da -14,7 metro segunduko, horrek esan nahi du lehenengo pelota ja altuera maksimoa lortu dula eta jaisten ari dela eta bigarren pelotaren kasuan abiadura berdina da baina igotzen ari da oraindik. Horregatik positiboa. Fijatu zaitezte abiadura berdina izango dela beti altuera berean. Hau da, igotzerakoan 50 metrotara daukan abiadura eta jeisterakoan daukana berdinak izango dira. Eta horregaitik, kasu honetan berdinak dira moduloz, baina kontrako norantzan. Bata jeisten ari da, bestea oraindik igotzen ari delako. Eta beharko du oraindik pixka denbora gehiago bigarrenak harrapatzeko altuera maksimoa. Galdetzen digute eraberean ea ze altueratan elkartuko diren. Orduan, berdinketa egiten dugu eta hartzen dugu ekuazioietako bat edo zein. Nik hartu dut errezena dela. Orduan, hau litzateke I0, berdin V0, bider delta T, ken bat biren 9,8 metro segundu karratuko, bider 6,6 segundu berbi. Eta emaitza da 116,5 metro. Hau da, 116,5 metrotan daudenean elkartzen dira, eta biek daukate abiadura berdina, bata bata igotzen ari da, eta bestea jeisten ari da. Eta hau da, dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.